Bilboko aireportuko kudeaketa kalteak eragiten dituen udalerrietatik, mugikortasun lantaldearekin eta Bizkaiko, Gasteizko eta Madrilgo ordezkari instituzionalekin batera, alegazio dokumentu bat egin dugu. Eta dokumentu horren bidez, aireportuaren afektazioaren eragina handitu ez ezik, orain arte jasan ditugunak urteak eta urteak dira, minimizatu nahi ditugu. Txorierri osoan, Loiutik hasita, Sondika, Derio, Zamudio, Lezama eta Larrabetzuraino, gure zeruak zeharkatzen dituzten dozenaka abioien zarata eta kutsadura jasaten dugu. Era berean, abioiak haien udalerrien gainetik egan egiten duten Uribe Kostako, Getxo, Leioa eta Erandio ere sartzen dira. Bilboko aireportuko zarataren aurkako ekintza planaren jendaurreko erakustaldia eta alegazioak aprobetxatuz, EH Bilduk 13 alegazio erregistratu ditu, 4 talde handitan. Operazio eta kudeaketa aldaketak lurreratzeetan eta aireratzeetan. Zarata handiena eragiten duten jardueretarako ordutegiak murriztea. Ingurunea eta pertsonen osasuna babesteko neurriak. Euskal aireportu guztien arteko hegaldietan, operazioetan eta erabiltzaile kopuruan kudeaketa eta oreka handiagoa. EH Bilduk pertsonak jartzen ditu erdigunean. Txorierriko eta Uribe Kostako soinu afekzioak ahalik eta txikienak izatea nahi dugu. Honek guztiak Euskal Herriko aire kudeaketan eragin edo kalterik eragin gabe ikuspegi global batetik. EAEko erakundeek, aireportuen kudeatzaileak eta hegazkin konpainiek lankidetza esparru iraunkorrak sortu behar dituzte gure aireportuen arteko lehiarako gaur egun dagoen joerak berbideratzeko, alternatibak ahalbidetzeko, pizkanaka eta modu errealistan aireportu bat 3 terminal edo 5 terminal Euskal Herria osoa aintzat hartzen badugu formula gauzatu ahal izateko, Euskal aireportu guztien arteko eragiketa orekaren gainean. Euskal Herria Bilduk erdigunean jarri nahi du Loiuko aireportuaren inguruan bizi diren pertsonen bizi kalitatea. Hori da Euskal Herria Bilduk aurkeztutako alegazioen helburu nagusia. Aireportu baten ezaugarriak direla eta ezin da hasi, ezin da zabaldu inguruko pertsonei eta lurraldeari eragin gabe. Hala ere, Forondako aireportuak ez du zarata eraginik udalerri mugakidetan, ez du eragozpen operatiborik eta Bilbotik errepidetik 45 minututara baino ez dago. Loiuko aireportuak muga eta arrisku operatibo batzuk baditu. Hurbileko herrigune trinkoak, hurbileko orografia menditsua, operaziotarako arrisku maila handia sortzen duten hego haizearen dauden egun asko, bi pisten arteko lindane gelazka eta horrek pentsaratzen digu zabaltzeak arazo horiek guztiak areagotu besterik ez dituela egingo. Neurri osagarri gisa, konexio intermodal bat ezarri beharko litzateke, kalitatezko garraio publikoa barne hartuko duena eta aireportu baten eta 3 edo 5 terminalen printzipioen arabera jardungo duena. Aurreko guztiagatik, Euskal Herria Bilduk hainbat alegazio erregistratu ditu Bilboko aireportuko zarataren aurkako ekintza planari. Instalazioak inguruetan dauzkan eragina minimizatzeko eta EAEko aire espazioaren kudeaketa hobetuko luketen neurri sorta bat proposatzeko. Euskal aireportuen kudeaketaren transferentziarekin Euskal Herria Bilduk nahi du egungo azpiegiturak prest egotea herri osoari aire zerbitzurik onena eskaintzeko, herri ikuspegi globala. Euskal Herriaren benetako behar ekonomiko eta sozialei erantzungo ez dieten ikuspegi partzialak eta lurraldekoak saihestuko dituena.